badagoela zer. Ez da posible, kutxa berde bakarra ikusten dut baten. Baina zuek ez direten itxua? Bai, itxua. Eta gero zuek zer ikustenera joan zarete zuzen kutxa berdera? Hala hemen trapakialakoa! Bai, imaginatzen dut, eta zer
zuek, kutxa bere horretan dago horretan. Argi ezazue zuek, enpresak nabil eta joan beharra du. Kutxa bertan esango ezta? Bai, benetan, zeinan ez da izan den foru hori guztu grafiko. Aizue, kutxa honetan ez dago ezer. Nola ez dagoela ezer? Eta posible, seguruzko duen Baina zuek ez zineten beso mota, alde hemen trapakealakoa. Bezamotzaileek eskarmentzen erartu zuten. Ondoren lagundu egin ziozen, hiru pertsonen lagundu ziren emazten. Egunon jaun, kontaile zara zuek zerren gertatzen zaizuen. Egi biztan dago gertatzen zaiguna, maiatzetik errena gara eta pena handia dugu ere. Da zer egin zenukete ikuarekin? Hankak artifizialak erosiko genituzke eta medikuri joanea izango genekin. Hanka artifizialak ezte gure bizimoda asko betuko ditzateke eta koiak ere langilea izango genuke. Ongi da, konbentzitu nazue. Dirua zuei emango dizuet. Kutxa berde horretan dago horretan. Arre ezazue zuek, enpresak nabil eta joan beharra du. Kutxa berdeak esan du ezta? Bai, berdean, ezin errezi izan den moztu hori duzu. Ibonek zapataretako zapatri garestiak erosiko ditu. Txarretan ez dago ezer, nola ez dagoela ezer? Baina zuek ez zineten errena, alde hemen trapakealakoa. Korrikalari goberena Juan egin korrika egin nahi. Azkenik, beste hiru pertsona etorkitu ziren Tomasen erosiko. Egunon jauna, zuek ez zarete joan izan, ezta? Ez. Ez da gorrak ere. Ederki entzuten dugu. Munduan, besomotzak errenak akaso, Egin izan dago euskara. ezertareko izarete hona. Guperikoa eta bezurretako gaixo asko etorri zaizula entzun dugu eta giberetako gaixoak zendatu nahi ditugu. Ongi da, konbentzitu nazue. Dirua zuei emango dizuet, kutxa berde horretan dago. Ez jauna, guk ez dugu dirurik nahi. Zuk zok ospitale bat eraikitzea eskatzen dizugu. Horrelako obra guztiak arajoan nahiko dira bere ebakuntza egitu. Argi dago zuek bihotzonekoak zaretela eta eskatzen duzutena zuzena dela. Hala bedi, diruarekin ospitale bat eraikiko hori. Jauna, behartzu guztien izenean eskerrik asko. Esan ezagin, Tomasek ospitale bat eraiki zuen, non benetazko gaixoak esatzen zituen. Hala bazan, ez bazan, zatierra bazan, eta irten aldila Zelanduzeko plaza berria. Kaixo, ni egia naiz eta kontalariaren papera egin dut. Ni lanen naiz eta kontalariaren papera egin dut. Ni Josu naiz eta kontalariaren papera egin dut. Ni Unai naiz eta Tomasen papera egin dut. Ni Pau naiz eta Tomasen eta Itxoaren papera